Arratsaldeon eta mila esker gurekin bat egiteagatik. Dakizuenez, gaurko webinar honen helburua 2026-2027 ikasturteko Steam Sare katalogoa aurkeztea da. Katalogo honetan, Steam Sareko erakundeek eskinitako Steam hezkuntzako 60 jarduera programa eta STEM orientazio ekintza baino gehiago aurkituko dituzue. Steam Sare, Steam hezkuntzaren estrategiaren baitan kokatzen da, eta helburu argi bati erantzuten dio. Gazteen artean, zientziaren, teknologiaren, ingenieritzaren, arteen eta matematikaren arloko bokazioak sustatzea kalitatezko proposamenen bidez. Innovaskek egingo duen aurkezpen orokorraz gain, katalogoan eskaintzen diren 3 jarduera zehatz ezagutzeko aukera ere izango dugu. Baik.eus fundazioa eta Deustuko Unibertsitatearen eskutik hain zuzen ere. Haien adibideek katalogoak eskaintzen duen aniztasuna eta balioa hobeto ulertzen lagunduko digute. Desde este momento está abierto el chat de YouTube para que nos podáis hacer llegar vuestras preguntas. Galderak bai euskeraz zein gazteleraz bidali ditzakezue. Guzti hau esan da, hasi gaitezen bada. Horretarako, Itziar Uribe, Berrikuntzaren Euskal Agentziako STEAM hezkuntza proiektuen koordinatzaileari emango diotitza, jardueren inguruko xehetasun guztiak eta zuen ikastetxek ere nola parte hartu dezaketen azaldu dezan. Itziar, ongi etorri zure etxera, zurea da hitza. Arratsaldeon Maitena, arratsaldeon beste aldean zaudeten guztioi. Saio honi hasiera emateko, zuen ikastetxeetan jaso duzuen katalogoan zer aurkituko duzuen era labur batean azaldu nahiko nizueke. Lehenengoko orrialdeetan, katalogo honen orrialdeetan, aurkituko duzuena da 63 jardunaldi horiek nola sailkatu egin ditugu. 3 kategoria desberdin daude katalogo honetan. Alde batetik eskerretara daukazuena, urdinez margoztuta STEM jarduerak dira. Ikastetxeen beharretatik, hau 5. katalogoa da, beraz, esperientzia daukagu eta zuen beharretatik sortzen diren jarduerak dira, iraupen laburrekoak, 2 ordutakoak dira, eta noski zientzia eta teknologiarekin erlazioa daukaten profesionalekin garatzen direnak. Eta gauza garrantzitsu bat ere, hezkuntza kurrikulumarekin erlazio zuzena daukate eta bideratuta daude. Gero ikusiko dugu nola bideratzen dugun eta nola dan erlazio hau. 2. kategorian, STEAM hezkuntza programak ditugu. Guztira 8 programa daude eskaintzen direnak kategoria honetan, eta kasu honetan, aste edo hilabetetako iraupena daukaten ekimenak edo jarduerak dira. Hemen aurkitu ditzakezue Inspira STEAM programa, First Lego League baita ere, eta edo Kaixo Mundua Oierrek gero azalduko duena. Eta azkenengo kategorian, STEM orientaziora bideratutako jarduerak dira. Hauek ez daude kurrikulumarekin lotuta, baina bai osagarriak izan daitezke zuek ikastetxeetan orientazio lan egiten duzuen lanetan, bai zuek era orokor batean egiten duzue, baina kasu honetan jarduera hauek nahi dutena da edo helburua da STEM lanbideen aniztasuna erakustea, erakargarriak direla ikusteko, ikasleak hori ikustezaten, eta baita ere ze lan aukerak erakusten dituzten profesio hauek. Eta noski kasu honetan ere, profesionalekin harremanetan zuzenean egiten dira jarduera hauek, eta guztira katalogoan 17 aurkituko dituzue. Joango gara orain, fitxa batera, hau da, adibide gisa A0 bata hartu dut, lehenengoko kategorioko jarduera bat, kasu honetan ESS Bilbaok eskaintzen duena, ikusteko ze informazio dagoen ekimenaren inguruan. Lehenengoko titulua ikusten duzue kasu honetan zein den, eurak egiten duten lanaren inguruan, ulertzea nola funtzionatzen duen partikula azereragailu batean oinarritutako neutroi iturri batek, ez dela gutxi, eta, fitxan ikusten duzuen eskerreko aldean, jardueraren oinarrizko informazioa aurkituko duzuen. Bai, zein kurtsotara zuzendua dagon, kasu honetan, 4. DBH, lehenengo batxi eta bigarrena ere,
datak baita ere, kasu batzuetan datak zehaztuta daude, baina beste kasu batzuetan parte hartzen duzuen ikastetxeak eskaria egiten duen erakundearekin adostu egingo duzue behin bermatzen direnean plazak. Bai? Ikaskuntza arloak zeintzuk diren, zeintzuk landu ditzakezuen jarduera honen bitartez ere aurkituko duzue fitxan, fisika, kimika, teknologia, adibide honetan. Formatua ere zehaztu egingo da, honetan bisita bada, osea, enpresara bisita da, Zamudiora etorriko zarete parte hartzen duzuen ikastetxeak, beste jarduera batzuetan, ikasgeletan egongo da profesionala jarduera garatzen, hizkuntza ere zehaztu egiten da, baita ere zein lurraldeetan egingo den, eta noski jarduera emango duen erakundearen izena. Bai? Erdian, jardueraren deskribapen orokorra izango duzue, eta hasieran esaten zuen bezala, hezkuntza kurrikulumarekin erlazioa STEM deskribatzaileen bitartez dator. Bigarren hezkuntzako STEM irteera perfilean ezartzen diren deskribatzaileak ona ekarri ditugu, eta adibide honetan, seiretatik, bost garatu edo landu ditzakezue jarduera honen bitartez. Gogoratu beti hauek zuek egiten dituzuen lanaren osagarriak direla, hori bai kontutan hartzeko. Eskumako zutabean beharrezko baliabideak aurkituko dituzue, jarduera guztiak doakoak dira, baina kasu batzuetan, adibidez ES-ko jardunaldi honetan, prototipo bat egitea proposatzen dute, beraz material batzuk beharrezkoak izango dira, eta baita ere adibide honetan, Zamudiora etortzeko autobusak edo antolatu beharreko garraiobideak, ekonomikoki gastu bat suposatuko duela, eta zuen aldetik izango dela. Fitxarekin jarraitzen bali badugu, bigarren orrialdean jardueraren garapena izango dugu. Erdian izango da bisita, zein da, jarduera gauzatze fase hori, baina ez dugunez txango bat izatea nahi, ikastetxeetan txangoak egite dituzue, beharrezkoak dira, eta euren helburuak badauzkate, baina katalogoan jasotzen ditugun jarduera eta ekimen guztiak egiteko prestaketa fase bat proposatzen dizuegu egiteko. Zertarako, sendotzeko bisitan edo jardueraren gauzatze fase horretan egingo dana sendotzeko, ez? Eta orduan, aurretiko lan bat egongo da ikasgelan egiteko, eta helburu berdinarekin ere ikasgelan integrazio fase bat behin bisita amaitu eta gero. Bai? Eta kurrikulumarekin lotura zehatza zein den ere, fitxa bakoitzean aurkituko duzue. Hasieran esaten dizuen ESS-ko jarduera honetan fisika eta kimika eta teknologia garatu egingo dira, ikaskuntza hauek landu daitezkela, eta hemen dituzue, adibidez, atomoen egitura elektronikoa landu daitekela, edo baita teknologia aldetik materialak eta fabrikazioa adibidez. Orduan, jarduera, 3 kategorietan aurkituko duzue fitxa berdina. STEM orientaziora bideratuta daudenak kurrikulumarekin ez daukanez loturarik deskribatzaioek ez dira egongo, baina besteetan lotura hori aurkituko duzue. Eta hemen ikus dezakezue katalogoa nola kontsultatu dezakezue. Badakit batzuk sartuta zaudetela, ikusten ari gara zerrenda gora doala, baina ikus dezazuen steam.eus webgunean edo jaso duzuen newsletterrean katalogoa osoa deskargatu dezakezue, PDF bat aurkituko duzue, eta danak 73 ekimen horiek jarraian izango dituzue irakurtzeko, edo beste modu batean kontsulta hori egiteko, webgunearen bitartez da iragazkiak erabiltzen, adibidez, kategoriaren bitartez o kategoriak erabilita egin dezakezue filtro hori, baita ere ikaskuntza arloak erabilita, biologiako irakaslea baldin banaiz, hautatu egingo nuke biologia kasu honetan, eta 38 emaitz edo ekimen urtengo zaizkit ikaskuntza arlo konkretu honetan. Baita ere, nahiago baldin badut mailak erabiltzea, erabil dezaket, bigarren DBH-ko
DB-atzera zuzenduta dauden jarduerak iragazki hori sartzea, edo baita ere kurrikulumarekin erlazio hori landu nahi balin badugu, STEM deskribatzaileak ere nola landu edo zeintze ekimenen bitartez landu dezakegun egin daiteke ere filtro hori erabili. Bai? Eta zergaitik esaten dut kontsultarena, aurre inskripzioa egiteko lehenengoko gauza katalogo kontsultatzea dalako. Bai? Badakit jarduera asko direla, baina gure gomendioa klaustroan partekatu eta planifikatu dezazuen esaten dizuegu. Ikastetxearen planifikazio bat izatea nahi dugulako. Badakigu irakasle askok, hori interesa daukazuela jarduera batean, eta baina nahi duguna da ikastetxeak edo behintzat partekatu batean zuek erabakitzea hurrengoko ikasturterako, hau da, 26-27an, ze STEAM ekimenak nahi dozuen egin ikastetxe bezala, eta behin hori erabakita, hasi aurre inskripzioa egiten. Orduan, hurrengoko pausua aurre inskripzioa egiteko, ikastetxearen izena emateko inprimakia betetzea da. Ikastetxe batek inprimaki bat. Badauzkogu kasu batzuk bizpailu egin dituztela, baina lehenengoko 2 formulario daude. Beraz, lehenengoko formulario de imprimaki honetan ikastetxearen kontaktua behar dugu, hori izango dalako gero prozesu osoan zehar erabiliko dugun kontaktua. Beraz, izan daiteke zuzendaritzatik edo STEM arduradunetik edo zuek ikastetxean erabakitzen duzuen bezala. Behin imprimaki hori beteta, jardueretan sartzeko mezu elektronikoa jasoko duzue, bueltan, eta hor hasiko zarete zuen aukera kontutan izan da jarduerak aukeratzen. Gehienez, 5 kategoria bakoitzatik. Lagai duzue aurreruntz joaten ikusteko ze pantalla ikusiko duzuen bigarren imprimaki horretan. Hemen testua irakurtzea gomendatzen dizuegu 3 ataletan banatuta dagoelako imprimaki hau. Orduan, jarduerak daude alde batetik, programak eta STEM orientazioa beste alde batetik. Beraz, dana jarraian doa, adibidez jarriko dizuet. Demagun, ez dozuela jarduerarik, lehenengoko kategorioko jardueretan izena eman nahi, baizik eta nahi dozuela zuzenean Inspira STEAMera joan. Hori programa bat da eta bigarren kategoriakoa. Beraz, hemen, ezetz jarri beharko zenukete, hurrengora joan eta horrela programak urtengo liratekiz. Nahi balin badituzue, lehenengoko kategoriako jarduerak inskribapen bat egin, baiezkoari eman eta horrela desplegable bat agertuko zaizue dauden 38 jarduera guztiekin. Eta horrela, dana jarraian. Prozedimentura bueltatzen baldin bagara, behin zuek aukerak eta formularioak beteta, maiatzaren 26 arte daukazu epea hori egiteko. Egingo duguna da, Innobasketik jarduerak sustatu egin dituzten erakundeekin bildu egiten gara, plazak berrezteko. Danetara ezin izango dizuegu baiezkoa esan, aurretik esaten dizuet, eskari asko jasotzen ditugu, saiatuko gara ahalik eta gehienetara baiezkoa esaten, baina hori posible ez denez, bai esaten dizueguna da, oporrak hartu baino lehenago, plazak berretzi egingo ditugula, zuek lehenengoko imprimaki horretan eman duzuen korreo elektroniko horretara. Eta ekainetik eta irailera begira, erakundeak zuekin kontaktuan jarriko dira, programa eta jardueren xehetasunak emateko, eta baita ere datak eta zehazteko, eta horrela jardueren garapena hasiko ginateke irailetik aurrera, datorren ikasturte osorako 26-27 begira. Azaldu dizkizuedan gauza eta zehetasun guztiak steam.eus webgunean daukazue, eta baita ere steam@innobasket.eus korreo elektronikora idatz dezakezuez galdera nahi dituzuen galdera guztiak guk erantzun dezagun eta katalogoaren inskribapenarekin aurrera jarraitzeko. Maitena, eta nire aldetik,
Zoragarri, ainarri azaltzeagatik, hala eta guztiz ere, akaso, galderarik aurrerago balego ere, jasoko genuke, eta gero igual eskatzen dizut Noski. bueltatzeko. Baina hori baino lehenago Itziar, galdera pare batekin atorkizu. Katalogo honetan jasotzen diren jardueren aniztasuna ikusita, aurreko edizioekin alderatuta, aurtengo edizioak, bosgarrenak ze balio erantsi duela esango zenuke? Kasu honetan bi alderdi azpimarratuko nituzke aurtengo katalogoarekin. Alde batetik, arlo berriak ditugula, adibidez, kuantikarekin erlazioa daukan jarduera berri bat daukagu EHU kuantumek eskaintzen duena, eta nik uste oso interesgarria izango dela, batez ere kuantika aldetik gauzak jakitea nik uste oso ondo dagoela danentzako, kultura aldetik eta gero beste alde batetik daukagu Aranzadi Zientzia Elkartea ere ikerkuntza arkeologikoan jarduera bat diseinatu duela, Feslegoa Ligetik dator jarduera hau, baina katalogoan sartu dugu oso interesgarria izan zelako, parte hartu zuten ikastetxeentzat. Eta baita ere, ingenieritzako olimpiada bat proposatzen digute Mondragon Unibertsitatetik, beraz, hori, gauza desberdinak ditugula. Eta beste alde batetik, bosgarren urtea daia katalogo ateratzen dugula, eta orientazio esparruan sendotu egin ditugula ekimenak, 17 bai ditugu, eta adibidez Metro Bilbao eta Euskotren aurten berriak dira katalogoan, eta euren berdintasun planaren bitartez, landu egingo dute ekimen hau, eta nik uste oso interesgarria izango dela, batez ere, euren lan espazioetara joateko aukera izango dutelako ikastetxeek. Bai, bertatik bertara ezagutu benetan errealitatea zertan datzan, ez? Askotan hemendik egiten duguna. Ze ondo. Eta emakumeak daudela, beste horrelako profesioetan ere emakumeak daudela erakusteko. Hori da, bagaudela. Gehiago nahi ditugula, baina bagaudela. Eta Itziar, ikusleen artean oraintxe ziur nago, lehendabiziko aldiz akaso, katalogo honetara hurbiltzen direnak egongo direla, zein ikastetxe, eragile, zer esango zenieke hauei parte hartzera animatu daitezen? Ikastetxeei lehenengo urtea baldin bada, 3 kategoria daudenez, jarduera pilo bat daudenez, lehenengoko kategoriakoak iraupen gutxiagokoak direnez, horretan izena ematea, begiratzea zer daukaten, euren ikastetxean zein dan euren interesa, eta baita ere STEM orientaziora bideratuta daudenak nik ere gomendatu egingo nituzke, arinak direlako eta oso interesgarri bai ikastetxeentzat eta baita parte hartzen duten erakundeentzat. Horre parte hartzen duten profesionalak, badaukagu jarduera bat, speed dating formato bat daukana eta profesionalekin harreman zuzena daukazula, eta oso balioagarria da baita ere profesionalentzat. Ez bakarrik ikastetxeentzat, esperientzia eurentzako oso ona da, eta eskerrak ematen digute alderantziz, eurak parte hartzen dutelako, eta guk eskertzen dugu pilo bat, noski. Ze ona, hoi norberan formakuntza ez, eguneratua mantentzeko ere, ze gauza ona den. Bueno, Itziar, esan dakoa, geroago galderarik balego, kuku bat egingo dizugu, ados, mila esker. Ederto, eskerrik asko Maitena. Gero arte, agur. Bueno, jarraian, katalogoko 3 jarduera horietako bat ezagutuko dugu, eta horretarako Jon Prieto, Basque Artificial Intelligence Centerreko ekimenen arduraduna agurtuko dugu. Adimen artifiziala eztabaidagai, adimen artifizialaren erabilera eta aplikazio etikoa hezkuntzan azalduko diguna. Jon, ongi etorri, eta aurrera zure proposamenarekin. Eskerrik asko Maitena, eskerrik asko Itziar, eta zuen atxean daukazuen talde guztiari. Eta baita eskerrik asko bestaldean zauden guztientzat, mila esker etortxagatik, eta STEAM sare bezalako ekimenak besteagatik, azken finean. Baiken guretzat oso ekimen garrantzitsua dira horrelakoak, beranaldi berrien artean, bokazio hauek sustatzen jarraitzeko, eta gure kasuan jardueraren helburua oso argia da. Ikasgeletan adimen artifiziala oso modan dagoena, adimen artifiziala hausnarketa kritikoa sustatzea. Orduan, alde honetik bakarrik aurkibide txiki bat, aurkezpen honetako aurkibide txiki bat.
Baina, garrantzitsuena, gaurko aurkezpen honetan ikuspegi orokor bat egingo dugula, eta, batez ere helburua ekimena ulertzea da eta adimen artifizialaren eztabaida sustatzea eta honekin lotuta material praktikoak eramatea zuen deletara. Hau da, enfoke oso praktikoan ditugu, badakigu teknologia edota adimen artifizialan entzuten dugunean pizka bat beldurra sartzen zaigula gaur egun eta baina oso enfoke praktikoa eta oso enfoke erraza ekarritugu jarduera honekin. Orduan bestire gabe, sarrera aurkezpena hasten dugu gure jarduera aurkezteko. Eta lehenik eta behin ezagutzen ez gaituzunentzat BAIC, zer da BAIC, Basque Artificial Intelligence Center edota Euskadiko adibinen artifizialaren zentroa. Eta hori ikusi alduzun moduan, adibinen artifizialaren garapenean eta aplikazioan Euskadi munduko erreferente bihurtzeko gaude hemen. Eta zein da azken finean gure helburua, adimen artifiziala sustatzea Euskadin, eta ez bakarrik enpresetan, batxetan pentsatzen dugu, BAIC enpresetara dago, pentsetan dago kokatuta ez, pertsonengan baita, orduan hau da BAICen presentatze txiki bat, eta hemen daukazue jarduera fitxa, orain itxear erakutsi dizue berria, hau da pasaden ikartuzterokoa, baina garrantzitsuena hemen gure jarduera batxilergoko ikasleentzat dago pentsatuta, hori ikusi alduzuen bezala. Eta zein da jardueraren honen helburua? Ez da soilik ikaslei adimen artifiziala zer dena saltzea pentsaraztea baizik, hau da, noiz erabili, nora erabili, edota zein ondorio dituen adimen artifiziala batzuetan bakarrik teknologia oso polita ikusten dugu eta izugarrizko magia dirudena, baina ondorio asko ditu teknologia honek eta ere hemen aurkeztu nahi ditugu jarduera honetan. Eta azken finean ez dugu soilik teknologia ekarri nahi, lehen esan dudan bezala, baizik eta haren erabilera arduratsua lantxa baizik. Eta bai gustatuko litzaiguke esatea hor ikusten duzuen bezala autogestionatutako ekimenan bat dela, hau da. Guk materialak eskuragarri jartzen dizkizuegu, baina azken finean zuek zarete ekimena bideratzen duzuenak, eta ekimen hau zurea egin behar duzuena, eta zuen ikastaroetan oso flexiblea da, eta moldatzeko erraztasun asko prestatu ditugu jarduera. Orduan, aurkezpenarekin jarraituz, zergatik eztabaidatu behar da gelan, ikastetxeetan, adimen artifizialaren erabiltzeaz. Garrantziak asko dira, baina pizka bat resumen moduan, hemen ikusi ditugu adibidez adimen artifiziala hezkuntzara iritsi da, dagoeneko zuen klaseetan daukazue, gustoko edo ez gaur egun klase guztietan dago adimen artifiziala. Dagoeneko etxeko lanetan, azterketan eta bestelako talde lanetan edo bestelako lanetan daukazue. Eta eztabaida irekia lortu nahi dugu, zer egin behar da debaikatu, integratu eta ikasleek ikasleei parte hartu nahi, bere ahotsa eta parte hartu izan nahi dugu. Eta gure azken helburua hori, irizpideekin eta ardurarekin erabiltzen ikastea. Eta beste alde batetik, saletasun teknologikoak bultzatzea, nola ez, kontzientzia etikoarekin, eta azken finean adimen artifiziala, atzean lanpostu berriak sortzen ari dira gaun egun, badakigu batzuetan entzuten ditugu ere lanpostuak kentzen egiten ari duela adimen artifiziala, baina lanpostu berriak sortzen ari dira adimenen artifizialarekin. Eta etorkizuneko lan inguretako prestatu behar da, eta beste dozein lanposturako teknologia edo ez, adimen artifiziala tresna erabilgarria izango duzu eta diferentziala izango da zure lanpostuetan ondo erabiltzen badakizue. Orduan, honekin jarraituz, pizka bat presentatuko dizuegu ze material eskuragarri utziko dizuegu. Berriro gogoratzen dute jarduera hau autogestionatuta dela, eta orain pizka bat presentatuko dizuegu zeintzuk diren eskuragarri daukazuen materialak. Alde batetik, hori ikusten duzu, jardueraren aurkezpena irakasleentzat.
Hau da, hau bezalako aurkezpen bat, baina, pizka bat zehetasun handiagoarekin. Gero, irakasleentzako gida, adibin artifiziala eztabaidarako gida, gero ikusiko dugu pizka bat gehiago gida honi buruz, baina gaiak prestatzeko eta eztabaida gidatzeko beharrezko informazio guztia aurkituko dituzue hor, ez da bakarrik gia teoriko bat, hor da kasue gidoia eta zeregin guztiak, zuen etxeko lanak gida honetan dauzkazue jarrita. Gero, jarduera gelan erakusteko aurkezpena, partekatu ikasgelan eztabaida gidatzeko, ez da PowerPoint delakoa eta PowerPoint editagarria daukazue, zuen gelan jartzeko. Eta gero, azken puntua hau gelan adimenen artifizial ardura zerabiltzeko dekalogoa, fin asko dauka dekalogo honek. Eta lehen esan dudan bezala, zuek zuen jarduera egin behar duze guk eskuragarri jartzen ditugun materialarekin, orduan dekalogo honek nola bultzatu ikasleak taldekalan egitera eta ikasitakoa praktikatzera, eta adostutako arauei jarraitzeko konpromisoak azaltzen ditu, eta beste alde batetik parte hartzeko pautak ere ditu. Dekalogo handi bat, material oso baliabide honekin. Gero, lehen aipatutako gida honetan, irakasleentzako gida honetan, hemen ez da bakarrik teoria, enfoke praktiko handia du, eta gidoi bezala erabili alduzue, jarduera guztientzat, gida hau. Eta, zer aurki dezakezuen gida honetan, adimen artifiziala zer den eta nola funtzionatzen duen. Azken finean, parte teoriko txiki bat ere jartzen dizuegu hemen. Adimen artifizialaren ikasgelerako esarpenak, eta gero, hirugarren puntu honetan gustatuko litzaidake errepaso txiki bat egitea, adimen artifizialak hezkuntza dituen arrisku etikoak. Hau da, adimen artifiziala oso polita da, oso erabilgarria da, baina jarduera honetan enfoke oso handia jartzen dugu arrisku etikoetan. Gazte hongan hitz egiten ari ganenean, are gehiago, ez? Adibidez, hau dira arrisku etikoak jarri ditugun gida honetan guztiak, baina, gero esplikatuta daude bakoitzak esatezun handiagorekin, baina, errepasatzeko askar-askar, gehiagizko mendekotasuna eta gaitasun kognitiboak galtzaren arriskua, pribatasuna eta datuen segurtasuna, desparekotasuna, teknologiko sarbidean, hau da, adibin artifiziala badakigu, teknologia guztik bezala, desparekotasunak ere sortu direla. Gero, ikasteko prozesua deshumanizatzaren arriskua, algoritmoetako alborapenak, parte teoriko txiki bat hemen berriro, eta gero beste ikasgeletako arrisku etiko garrantzitsuenetarikoak, plagioa eta zintzotasun akademiko falta, edota desinformazioa, fake news, edota halako gauzak nola eraman are hobeto eta eduki okerrak ez onartzeko. Eta gero, beste alde batetik gida honetan, jarduera gelan erakusteko aurkezpenarako gidoia, esan dudan bezala. Irakasleen jardubide egokiak, hemen daukazue zuen etxerako lanak, irakasleontzat. Eta gero, gomendatuko baliabide eta tresnak, hemen ematen dizugu ere hainbat adimen artifizialeko tresnak, zertarako, zeintzuk erabilia dituzuen, zein momentuetan, edota nola erabile alduzue are gehiago herramienta batzuk zeintzuk dauka koste ekonomikoa, zeintzuk ez dute koste ekonomikorik, eta halako tresnak eskuragarriaren jartzen dizuegu, badakigu izen eta sigla asko daude adimen artifizialeko tresnekin, eta azkenerako ideiak eta azken gomendioak ere aurki dezakezue gida honetan. Hemen lehenengo arrisku etikoetan, hemen jarri dudan arrisku etikoetan lehenengoan gehiagizko mendekotasuna eta gaitasun kognitiboak galtzaren arriskua gustatuko litzaidake bakarrik adibide moduan askar-askar hemen komentatzea. Adibidez, chatbotari eskatzaren erasotasunak esfortzua murritzen du, hau da, esfortzuaren murrizketa arriskua, dakigu gazteoman eta belaunaldi berrietan arrisku ez bakarrik adimen artifizialan, baina teknologia guztiekin arrisku eta dago
erosatu zena eta esfortzu hau. Gero, idazketa, sintesi eta pentsamendu kritiko gutxiago ikusten ari da, batzuetan ikastetxetan, eta adimen artifizialeko tresnak botatzen dituen erantzunak batzuetan ez ditugu berrikusten edota kontrastatzen. Eta gero hemen badozkagu datu batzuk, pasaden urteko datu batzuk, Vox Media, Amerikako Estatu Batuetako irakasleen 70%ak ChatGPT erabiltzen dut dagoeneko. ChatGPT edo eta Copilot edo eta Cloud edo eta urrengo tresna urrengo hilabatean agertuko den tresna. Ez da, hau da, bakarrik adimen artifizialeko tresnak 70%ak erabiltzen du. Eta estean, 6 ordu arte aurrezten dute zeregin errepiko horretan. Eta honekin batera, arriskua. Bentsan dutu bezala, baliteke ikasleek adimen artifiziala esfortzuaren ordezko gisa ikusten. Eta gero, lehen ikusitako arezkoen aldean, hainbat eztabaidarako galderak irakasleontzat eta ikasleentzat botatzeko eta azken filean jarduera esaten duen bezala adimen artifizialeko eztabaidatzeko. Eta honekin batera, ze material gehiago daukazu eskuragarri, eztabaidari eramateko aurkezpena, ez bakarrik lehen aipatutako aurkezpena, beste aurkezpen bat, eztabaidari eramateko. Eztabaidatzeko gaiekin aurretik prestatutako gidoi bisuala emango dizuegu, gela dinamizatzeko laguntzeko materiala, arretagai konkretu batzuetan jartzeko aukera ematen du, ez dituzue gai asko tokatu behar, erabaki aldi duzu eze gai erabili, ze gai ez, eta hori, lehen esan dudan bezala, PPT formatu editegarrian izango duzu gelako dinamikara egokitzeko, eta azki finean, metodologia aukera desberdinak ematen ditu jarduera honek. Eztabaida gela osoa ireki, gela eztabaidatako taldeetan banatu, 7 arrisku ikusi ditugu lehen, 7 talde egin ditugu eta ondorio komunak aurkezten utzi, edota bestelako metodologiak landu dezakezue jarduera honekin. Eta gero, gustatuko litzaidake hemen pizka bat publizitatea ez, honekin batera, baiken badaukagu ikasia, zer da ikasia, adimen artifizialaren arloko Euskadin daukagun prestakuntza eskaintza osoa, islatu nahi dugu plataforma batean, eta ikasia baiketik ikasia prestatu genuen, eta hemen daukazue adimen artifizialeko hainbat prestakuntza aukerak islatuta. Hor daukazue UNESCO 2023an esan zuena, hobe da adimen artifizialarekin bizitzen irakastea debekatzea baino, hau da, duela 3 urte, zen oraindik boom IA generatiboa onelako booma oraindik ailegatu eta UNESCO jada esan zuen hobe da bizitzen irakastea debekatzea baino, eta hor daukazue ikasia, hainbat prestakuntza eskaintza, Euskadiko prestakuntza eskaintza osoa orokortuta hemen. Eta amaitzeko, aurkezpen hau amaitzeko, pasan ikasturteko datu batzuk botako dizuet hemen, 15 ikastetxe parte hartu zuten jarduera honetan, 908 ikasle partu arte zuten, eta balorazioa 10-tik 8 izan zen. Eta azkenik, gustatuko litzaidake, pentsamolde aldaketa handi bat beharrezkoa dela esatea, hau da, badirudi, hemen daukazu, badirudi adimen artifiziala erabiltzen ari garenean eskutatu egiten garela, ez daki, guk enpresetan ikusten dugu hau, segurazki geletan ere gertatzen da, batzuetan pentsatzen dugu adimen artifiziala erabiltzen ari ganerenean, zerbait oso txarra egiten ari garela, eta batzuetan izkutatuta gabiltza adimen ChatGPT, Copilot edo alakoak erabiltzen. Eta hori, zerbait gaizki egiten ari garela pentsatzen dugu, uste dugu gure lanak edo lortu ditugun emaitzak gutxiago balio dutela adimen artifiziala prozesuan erabili dugulako, eta hori pentsamolde aldaketa handi bat egin behar da, ez dago txarto eta ez du
gutxiago balio gure emaitzak adimen artifiziala erabil dugulako prozesuan. Orduan, bai gustatuko litzaidake ideia hau mendik ateratzea, pentsamolde aldaketa beharrezkoa delako, eta beno, azken finean hor daukazu adimen artifiziala beste lantresna bat bezala ikustea eta ulertzea lortu behar dugu, eta kontrolarekin, trebakuntzarekin eta erabilera etikoarekin erabiltzen ikastea. Eta beno, honekin aurkezpenaren ekin amaitu dut, eta beno, orain Maitene edo zeinek, zein galdera baduzue, gure aldetik prest, ez da, prest. Benetan lagungarria eta praktikoa dela zuen proposamena. Hurrengo jarduerari, paso eman baino lehenago, gustatuko litzaidake zuri galdera bat botatzea. Eta beranduago elkartuko gara, berriz ere denok, guzti honekin jarraitzeko, eta ziur eski, YouTube bitartez ere, galderak iritsiko zaizkigulako, ez da? Adimen artifiziala zer horrek esan duzu, orduan eta presentea dago gure bizitzan. Nola egokitzen dituzue eduki hoiek, azken finean adin desberdinetako ikasleentzat ulergarri eta erakargarri izan daitezen? Hor reto handi bat dago, ez? Baina, hemen gure ikuspegia oso argia da, adimen artifiziala ez dugu teknologia konplexu gisa aurkezten, bada ikasleen eguneroko errealitatearekin lotzea saiatzen gara. Hau da, badakigu gazteok eta ikasleok bere egunerokotan erabiltzen dutela, orduan adinaren arabera hizkuntza adibideak eta dinamikak egokitzen ditugu. Adibidez, gazteagoekin adibidez sare sozialak, bideoak edota gomendio sistemak, hau da, Netflix, Instagram edo TikTok horrelako algoritmoak hitz egiten dugunean, algoritmo famoso hori adimen artifiziala daukatzean, orduan, adibide hauekin saiatzen gara referentziatzea eta, gero nagusiagoekin berriz sakontasun handiagoa ematen diogu, erabaki automatizatuak edo datuen erabilera bezalako gaiei helduz. Eta lehen esan dudan bezala, baina azken finean materiala eta jarduera honen materiala autogestionatuta denez, irakasleek beraien erritmora eta ikasleen testu ingurura moldatzeko aukera dute. Orduan oso jarduera moldagarria utzi dizuegu, orduan helburua ez da soilik ulertzea, interesa piztea eta parte hartzea sustatzea baino. Orduan, bi dimentsio honekin lan egin aldugu. Zoragarri, malgutasuna zein garrantzitsua den hori ere, ez? Azkenean hori pertsonalizatzeko bakoitzaren beharretara. Jon, beranduago ikusiko dugu berriro elkar. Ondo baderitzozu, bai? Eskerrik asko. Zuri. Tira katalogoko beste jarduera bat ezagutuko dugu orain, horretarako Oier Albizuri .euseko project managerrak ezagutaraztea emango digu. Oier, nahi duzunean? Kaixo guzti hori, arratsalde on, eskerrik asko Maitena zuri bai. Project manager, pixkatolan hitze potolua da, baina, ni pixkate aurkezteko, Oier Albizuri naiz, eta .euse fundazioan aritzen naiz batez ere proiektuetan lanian. Hasi baino lehenu da, eskerrak emotia Innobazki hemen gure proiektua aurkezteko aukera emotia gaitxik. Oindala pare bat urte egon ginen, ez? Justo Steam Euskadi sari irabazi genulako, orduan, berriro eskerrak emotia aukera luzatzea gaitxik. Eta zer baino lehen, hasiko naiz, ni nator Kaixo Mundua .eus proiektua aurkeztera, baina hori baino leheno testu inguratzeko nondik datorren proiektu hau eta norgaran gu sarreratxo bat .eus fundazioan inguruan. Gehienok segurazki horre atzian, pantaien atzian zauzien gehienok ezagutuko zue .eus fundazioa guk interneteko .eus domenio kudeatzen dogulako. Askotan konfusioa egoten da ez, petatzen dugu edo pentsatzen da orokorrian guk salmenta zuzen eitzen dugula, baina guk berez fundaziotik eitzen duguna da interneteko .eus domenio kudeatu
eta administratu. Gero, hitzarmen ezberdinak ditugu beste enpresa batzuekin, eta hauek dira azken bezeroari .eus domeinua saltzen dietenak. Orduan, esan bezala, .eus fundaziotik natorni, eta fundazioa izan eran, guk ditugu kasu honetan patronatuan kide batzuk, eta lehendakari bat bebai, kasu honetan gaur-gaurkoz lehendakaritza EHUn izenian dago, eta Olatzar Belaitz da .eus fundazioaren lehendakaria. Esan bezala, gure tresna nagusien edo orokorrean ezagunena .eus domeinua da. Azken aldian segurazki entzun izan dozu zerbait kanpaina baten inguruan, interneten, telebistan, irratian edo dana dalakoa, eta kanpaina horren baitan, eusebio.eus kanpaina izan da aurkeztu duguna, eta domeinua eta abar, eta hasi nahi zenez ja gauza batzuk kontatzen, zer hobeto bideo baten bidez azaltzia baino zer dan, kasu honetan domeinua edo gure eskaintza nagusia. Aurrera bideoa, mesedez. Kaixo autonomo, eus naiz, Eusebio. Interneteko .eus domeinuko zure laguntzailea naiz. Eta bi berri on ditut zuretzat. Bat, autonomo profesionala bazara, maiatzean 9 euroan eskuratu dezakezu domeinua. Eta beste arlo batean lan egiten baduzu baita ere. Bi, domeinua erregistratzeko laguntza nahi baduzu, hitzordua eskatu dezakezu nirekin. Gehiago jakiteko, eusebio.eus. Hementxe domeinua edo gure tresna nagusia, baina domeinu kudeatzeaz gain, gure helburua bada euskal gizartean transformazio digitalan eragitia. Eta horretarako bi proiektu nagusi ditugu, gaur aurkezten natorrena dela kaixomundua.eus, baina baita be Gladys saria. Gladys saria azkenian da sari bat, nun saritzen da Euskal Herriko emakume teknologoak. Bi helburu nagusikin, euren ibilbidea saritza alde batetik, eta beste alde batetikan ezagutaraztia hemen Euskal Herrian badakagula teknologia arloan ari diren aditu emakume asko, igual orain arte ez dutena aukerarik izan ezagutarazteko euren lan. Orduan pixkat, hauek bi arlotan itzen dugu lan, eta on bai sartuko naiz bete-betian Kaixo Mundua proiektu bakin. Igual hor pantaiatzian zauzien askok ezagutuko dozue kaixomundua.eus, labur esan da proiektu bat, nun guk .eusetikan eskaintzen dugun material guztia, ikasleek taldeka eta doan ikasi dezaten webgune bat sortzen zerotik. Azkenian da hezkuntzako proiektu bat, eta proiektua du bideratuta hezkuntzako 3 etapetara. Derrigorrezko 2. hezkuntza, batxilergoa eta lanbide heziketa. Eta esan duten bezala, hemen azkenian helburua da ikasleek zerotik ikastia webgune bat sortzen. Praktikan oinarritutako lan motibatzaile baten bidez, hau da, eurek nahi duten gaian inguruan, eta talde lana sustatuz. Orduan, pixkatamen bilatzen dena da, ikasleak kontsumitzaile digital hutsak izatetik, sortzaile digitalak izatera pasatzia. Proiektu 2019an sortu genuen .eusen irakurketa simple batetik, zala, gu gaztiak heltzen ginean unibertsitateko graduetara, gradu hori teknologiakin zerikusi eukiarren, ez ginela gai teknologia hori sortzeko, ez? Jaio gara mugikorrakin, jaio gara ordenadoriakin eta telebistakin bebai, baina aukeratu arren karrerako lehenengo mailara heldu eta berdin informatika edo ingeniaritzaren bat, ez ginela gai teknologia sortzeko. Orduan, jarri izan hemen arreta hezkuntzako hasierako fase horietan, eta segaitxik ez, pixkat ematia aukera, teknologia sortzen ikasteko kasu honetan webguneak, DBH-en, batxilerrean eta lanbide heziketan. Alde pixkat igual tekniko hauekin,
talde lana sustatzen da proiektu honetan, eta orduan ikastetxeetan parte hartzen dute 2 eta 5 ikasleko taldeetan. Irakasle bat alda izan talde baten baino gehiago tutore, eta esan duten bezala gaia librea da kasu honetan. Ikasleak edo taldeka edo bakarka aukeratzen dute zeren inguruan nahi dute webgunea, eta holan azten da poliki-poliki webgunea sortzen. Esan bezala, guk oindala 2-3 urte okerrez banabil Steam Euskadi saria lortu genuen, eta justo Kaixo Mundua kokatzen da Steam Euskadi estrategieko helburuekin. Kasu honetan bebai, eta lehen pixkat, Jonek bauta daben baieztapen bat guztau jata, dala teknologian erabilera egokia, ez? Azkenian, uste bota dabela adimen artifiziala ezin dela edo ez dela debekatu behar, baizik eta erakutsi behar dela nola bizi edo nola erabili ondo adimen artifizial hori. Pixkat guk proiektu honetan nolako zeo zerritzen dugu, baina webgunetan zentratuta. Hemen azkenian, nahi dana sustatu da teknologiaren erabilera egoki bat, sorkuntza etiko batetik, eta talde lanian, justo webguneekin. Jone bota da ben bezala, honek bai badaka asko autogestinotik, eta guk itxen duguna da, kaixomundua.eus webgunean material guztia eskaintzen dugu irakasleentzako eta ikaslentzako. Orduan, azkenian zentroetan autodidakta formatuan, zentroak erabakitzen dau, noiz parte hartu proiektu honetan. Bertan daka irakaslentzako gida bat, zein dan proiektuan helburua, nola kokatzen dan hau Steam Euskadi estrategian eta kurrikulumian, nola ebaluatu daitezken webgunak, azkenian notoa jarri behar zaio, eta unitate didaktikoa dauz, kasu honetan DBH lau, batxi bat eta batxi birako. Justo ontxe aurten gabiz unitate didaktiko hauek danak berrizten eta DBH bat bita 3 mailetarako sortzen bai, eta unitate didaktikoek dakate iman zigilua eta imako kataloguan bai eskuragarri dauz. Esan duten bezala, guk material guztia hor dakagu txintxilikatuta eta zentrok erabakitzen dute noiz parte hartu. Orduan, irakasleentzako materiala dagoen bezala, dau materiala ikasleentzako esplikatzen dutena zerotik, webgune bat nola sortzen den, kasu honetan WordPress erabilita. Ez da derrigorrezkoa WordPressa erabiltzia, baina bideotutorial guztia WordPressakin sortuta dauzenez, guk gomendatzen dugu kasu horretan. Orduan, hemen dau webgunea material guztia eskegita eta zentroak erabakitzen dau, noiz eta nola landuko daben klasian webguneen sorkuntza hori. Orduan, bentaja hori pixket izaten da, ez dauzela edo zauziela kasu honetan lotuta fetxa jakin batzuetara proiektuan parte hartzeko. Esan bezala, proiektu honen beste abantaila bat da, bakarrikan behar dela ordenagailu bat eta interneterako sarbidea parte hartzeko. Eta orduan, aldain lan, bai etxetik eta bai klasetik. Baina webgunea sortzeko behar dira materialak eta hor da pixkat gu sartzen gara. Hemen guk eskaintzen dugu doan, bai domeinua eta bai zerbitzaria, eta bai laguntza teknikoa, webgune hori ikasleek sortu dezaten. Kurrikulumekin lotura hau gainetikan ingo dut gehien bat 4 arlotan kokatzen da, euskera, ze azkenian kasu honetan webguneak euskeraz sortzen dira eta idazketa bai lantzen da, ze webgunea edukiz josi behar da, ikusentzunezko hezkuntzan bai, bideoak, argazkiak eta abarre sortzen dira webgunean, kultura zientifikoan web horri bat sortzen dozu, orduan jakintza teknologia eskuratzen dozu, eta talde lana bai sustatzen da. Bi data kontuan hartzeko iraiak 14an zabalduko izen ematea eta libria da, hau da ikastetxe bakoitzak hortikan aurrera bekitzen da noiz eman izena, eta gero lehiaketa bat egoten da webguneak saritzeko. Lehiaketan parte hartu nahi duten ikastetxeek, ez da derrigorra, baina martxoak 19 izango zen azken eguna webguneak aurkezteko. Epaimai aditu ez betetako epaimai batek baloratzen ditu webguneak eta aukeratzen ditu irabazlak eta finalistak, eta gero maiatzean itxen da sari banaketa kitaldia horiek iragartzeko.
Eta pixkat eusko denbora zeneko guztitu nabienez, aurtengo berrikuntza salduko dizuet, proiektu erreal honenak saritzeko sari bat sortu dugu, dala pixkat, azkenian aprobetxatzia ikastetxetan itxendan lan hori, inpaktu positibo bat eragiteko. Ze zentzutan, azkenian, esan bezala, ikasleek aukeratzen dute webgunean gaia, eta askotan webgunean gaia izaten da, euren afizioak eta gustoko gauzak ondo dagoela begai. Baina segaitxik ez aprobetxau ikastetxean itxendan lan hori webgune errealak sortzeko, adibidez, ikastetxeko proiektu baten webgunea, zure herriko dendari baten webgunea, zure herriko futbol taldian edo xaketaldian webgunea. Orduan, pixka webguneoek izan daitezen realak eta benetan inpaktu erreal bat eukiko duten webguneak sortzeko, sortugu sari berezi bat, nun irabazleek eskuratzen duten erloju digital bat, puntu zen opari sorta, eta garaikurra bebai. Eta gero hori guztia, saritzen da, kasu honetan ikasturte amaierako ekitaldian. Hemen nahiko nukein pixka garrantzia berezia, ze azken edizio honetan inoiz baino proiektu erreal gehiago aurkeztu dira, eta politxea da, eta bada berazgarria, azkenian gero webgune horiek aurrera begira jarraipen aukitzen dute, dendari horrek jarraitzen da webgune akin etorkizunean, ikastetxeko proiektua balin bada ikastetxea jarraitzen da webgunea elikatzen, eta azkenian proiektu erreal bat digitalizatzen da kasu honetan. Bukatzeko bizkordatuekin aurreko ikasturteko edizioan 1.600 ikasle parte hartu zuten, 78 ikastetxe Euskal Herri osokoak, eta 273 webgune aurkeztu zian lehiaketara. Beste batzuk, erabaki zuten ez aurkeztia. Orduan hori danan ere aldetik eta eskerrik asko atzian zauzen hori entzutia gaitxik. Eskerrik asko zuri, Oier. Ze ederra Gladys Sariarena komentatu duzuna lehenago, ze garrantzitsua den Euskal Herriko emakume zientzilariak ikusaraztea, hortxe baitaute leheno ere itziarrekin aipatu duguna, eta Kaixo Munduaren ekimena ere esango dizut. Bueno, eta proiektu errealena, beranduago ere horren inguruan galderarik botako dizut. Baina, zer horrek esan duzun bezala, bat botako dizut agur esan baino lehenago. .eus fundaziotik besteak beste teknologia eta euskara uztartzen dituzue. Nola laguntzen dute zuen jarduerek ikuspegi horretatik STEAM bokazioak pizten? Bai, hemenik ideia bat nabarmenduko nuke bereziki. Guk azkenean, hemen pixkat webguneen sorkuntza horretan zentratzen denez lanketa, STEAM kompetentzia asko eta asko dauz, baina bat nabarmentzeko esango nuke dala arazo erreal bati soluzioa ematia kasu honetan. Zuk lehen aipatu dut, webgune bat ez oso sortzen edo zerren inguruan, eta webgune bat sortzeko pentsatu behar dozu zer nahi dozun zein den helburua, zer irantzungo dion webgune horrek. Orduan jartze dituzu edo ikasleak azten dira pentsatzen erronka formatuan eta horrek ja zuzenian loturaztua daka STEAM gaitasunen kompetentzia edo lanketa horrekin. Nabarmentzeko webguneak euskeraz dira, orduan guretzako ekarpen interesgarria da ingurune digitalera webguneak euskeraz egotia, eta hori izango nuke nabarmentzeko gehien bat. Besteak beste, jarraituko dugu, beranduago honen inguruan hitz egiten. Eskerrik asko, Oier. Eskerrik asko zuri, Maitena. Gero arte. STEAM sare katalogoa, 26-27-ren 3. adibideari emango diogu orain paso. Deustuko Unibertsitateko Mariluz Genaga, ingenieritza fakultateko erakunde harremanetako eta ingenieritzaren dekanordea izango da gurekin, gurekin da, jada, Galaxia proiektuaz hitz egiteko. Kaixo, Mariluz, plazerra, zu hemen gurean. Arratsaldean. Arratsaldean, nahi duzunean. Lehendabizi, mire esker Maitena aurkezpenagatik, eskerrik asko Innobasqueri aukera hau emateagatik Galaxia proiektua aurkezteko, eta atzean zaudeten guztioi zuen arretagatik. Galaxia proiektua orientazio profesionalerako bideratutako proiektu bada, eta eskatuko dut bideo bat ikustea, lehendabizi, testu ingurua eta nondik norakoak ni baino beto azalduko dituelako. Bideo mesedez. Honi ondo begiratu.
zer ikusten duzu? Segurtasun arku bat? Detektagailu bat? Bai, baina ez da guzti zala. Berezi egiten duen zerbaitu, zure etorkizun profesionalaren detektagailu bat da. Gailu aurreratu honetatik igarotzean, zure kezka, amets, erronka, zaletasun eta zure etorkizuna eraikitzeko garatu zenezaken lanbide zein interesak aztertuko ditu eta pantailan agertuko da. Eta baliteke detektagailu honek zientzia, teknologia, ingenieritza edo matematikarekin lotutako hainbat lanbide erakustea. STEM lanbideak, izan ere, uste duzuna baino lotura handiagoa dute gustoko dituzun gauzekin. Interesatzen zaizkizun gaiekin edo kezkagarri zaizkizun kontuekin. Ba al zenekien kirolean ere oso presente daudela. Baina bada gehiago, sorkuntza atsegin bazaizu, jakin STEM lanbideak funtsezkoak direla arte industrietan, musika ekoizpenean eta kontzertuen antolaketan. Ikusten duzunez, STEM arloek gero eta presentzia handiagoa dute gure eguneroko bizitzan. Gainera, STEM lanbideak euskal ekonomiaren motor garrantzitsu bat direla jakinarazi nahi dizugu. Automobilgintzan, aeronautikan, zein itsas industrietan nabarmentzen gara. Etorkizuneko trenak, energia iturri berriak edo sendagai aurreratuenak fabrikatzen ditugu hemen. Enpresa euskal herritarrek gehien bilatzen dituztenak STEM profilak dira. Gaur egungo kontratazioen bi herenak ikasketa hoietatik datoz, eta eskaerak 25% baino gehiago egingo du gora hamarkada honetan. Lan aukera ugari izango da, hemen bertan, Euskadin, geratzeko aukera emango dizuna. Bizizaren planeta zein bertako biztanleak axola bazaizkizu zuk ere baduzu leku hemen. Ba al zenekien fenomeno eta hondamendi naturalen prebentzioan, erantzunean eta berreskurapenean, geologian, hidraulikan edo obra zibilean adituak diren pertsonak aritzen direla? Ikusi duzun modura, lanbide guzti horiek helburua argi bati erantzuten diote. Gure eguneroko bizitzan, baliagarriak eta aplikagarriak dira. Lanbide irteera ugari, eta sektore eta jarduera eremu askotarako sarbidea eskaintzen duten ikasketak dira. Beraz, badakizu, detektagailu honetatik igarotzen bazara, seguruenik aukera bikain baten aurrean zaudela ohartaraziko dizu. Hau da, Galaxia etorkizuna argitzen programaren helburu nagusia, hau da. Bai orientatzaileei, bai orientazio lanak egiten dituzuen hoi eta ikaslei gehien bat, STEM profesioen mundua edo unibertsoa zabaltzea. Aukera anitz dituzten profesioak dira, oso arlo desberdin eta ez ezagunetan garatu daiteke profesio hau, eta nahi duguna da ikasleek zuen bitartez mundu edo unibertso zabal hau hobeto ezagutzea. Gure abiapuntua zein da? 14-15 urtekin, erabakiak hartzen hasi behar dira gure ikasleak ikasgai desberdinak aukeratu, batxilergoa, lanbide heziketa, eta beraien STEM arloekiko ezagutza oso murritza da. Profesio gitxi batzuk ezagutzen dituzte eta beste asko ez ezagunak dira. Horretaz gain, beraiek ikasten dituzten ikasgaiak edo arloak askotan errealitatetik ez dute konexio hori egiten, ezta? Ez dute konektatzen biologia beste hainbat arloekin, matematika existitzen diren profesio askorekin, ez daukate informazio asko arlo hauekiko eta egia da baita ere arlo hauek oso azkar aldatzen direla. Duela 20-30 urte, ingenieritza 2-4 zeuden, informatika eta asko gehiagorik ez. Eta gaur egun ditugu ingenieritza anitz, lanbide heziketa familia ugari teknologia arloetan, orduan aldaketa asko dituzten esparruak dira. Eta bestaldetik aurre iritzi asko daude ikasketa eta profesio hauen inguruan. Bai profesionalak eta bai profesioen inguruan eta bai ikasketen inguruan. Jende bikaina edo ikasle bikainek bakarrik egin ditzazketela ikasketa hauek, profesio hauek pertsona ezaugarri bereziak edo oso estereotipatuak dituzten pertsonantza dela. Orduan, aurri iritzi asko daude profesio hauen inguruan eta hauek ere hautsi nahi ditugu. Orduan, programaren helburua da, esan bezala, ezagutzea ze anitz diren,
ze arlo eta esparru desberdinetan lan egin dezaketen STEM profesioetara dedikatzen diren pertsonek. Eta hau, beraientzat aukera bat bezala ikustea. Bai, hobeto ezagutzea aurreiritzi horiek alde batera utzi eta gero, beraien interesea eta gustokoa bada, STEM arloko profesio bat eta ikasketak aukeratzea, hori baldintza eta ez jakintasun hori alde batera utzita. Bai? Orduan, programa DBH3 eta 4 mailetako gazteentza zuzenduta dago bereziki, bai da egia ikastetxe batzuetan batxilergoan ere erabiltzen ari direla, baina gutxi gora bera adin horretan mugitzen gara. Gelara eramaten duzuenok, orientatzaileak eta STEM arloko irakasleak zarete orokorrean, bai? STEM orientazioa egiten duzuenak. Eta ikastetxe da, esan bezala, doainiko programa bat da. Programa honetan urteak daramatzagu STEM arloetan eta STEM bokazioak sustatzen gabiltzan hainbat erakunde. Esan bezala, proiektu hau Bizkaiko Foru Aldundiak laguntzen du, Innobasken lidergoa dauka, eta bertan gaudelanean, Deustuko Unibertsitatean, bai hezkuntza eta bai ingenieritza fakultateak, Mondragon Unibertsitatearen Goi Eskola Politeknikoa, ETEL eta ikaslan, eta horretaz gain, Eusko Jaurlaritza berritzegunen bitartez hezkuntza ezagutzeko integratzen ditu. Orduan, guztion elkarlanaren emaitza da proiektu honetan aurkezten ditugun baliabideak eta ekintza eta jarduera desberdinak. Zer da eskaintzen duguna Galaxia proiektuan? Alde batetik, autodiagnostikoa egiteko 3 tresna proposatzen ditugu. Hauek ez dira guk garatutako tresnak, baizik eta azterketa bat egin dugu existitzen diren autodiagnostikorako tresnak, ikasleen autoezagutza hobetzeko tresnak eta proposamen bat egiten dugu, 3 tresna aukeratuta beraien erabilera nola gauzatu ikasgeletan. Horretaz gain, garatu ditugu 8 jarduera desberdin ikasturte bat edo hainbat ikasturtetan zehar egin alizateko, gero aurkeztuko ditut zehatzago 3 bloketan banatuta. Bestaldetik, STEM profesionalak kontaktuan jartzeko edo harremanetan jartzeko baita ere zerbitzu hori eskaintzen dugu. Aurretik azaldutako jarduera horietan, batzuetan edo hainbatetan gomendatzen dugu STEM profesional bat egotea, beraien ibilbidea, beraien egunerokoa edo pertsona horrek beraien profesioa ikaslei zuzenean azaltzeko. STEM profesionala hauek agian zuen komunitatean eta ikastetxetik gertu dituzue, baina hala ez bada, guri eskatu dizaiokezue proiektuari profil zehatz bateko profesionala behar duzuela. Adibidez, emakume informatikari bat nahi duzuela, bai unibertsitate mailako ikasketak edo bai lehenbide heziketa kursatu dituenak, eta adibidez, Durangaldean ikastetxe batera joan alizate. Orduan, zuek ez baduzue profesional hori lortzen, gurekin harremanetan jarri eta horretan laguntzen dizuek. Eta bestaldetik, azkenengo baliabide bat da, lanbideak deskubritzeko eta lanbidei buruzko informazioa duen plataforma bat garatu dugu. Plataforma honetan, STEM profesio desberdinak, arlo desberdinetan sailkatu ditugu, eta ikasleak zein orientatzaileak badute aukera bertan akuskuseatu, esploratu eta profesio desberdinak deskubritzeko. Gure oinarriak izan dira profesioak, nora heldu nahi dugu. Gero bai da egia, profesio hauetara heltzeko azaltzen dela zeintzuk dira ikasketa ibilbide desberdinak. Baina guretzat garrantzitsuena ez da ikasketa bera, baizik eta ze profesiotara heldu nahi dugun. Eta horretan oinarritu dugu programa guztia. Esan bezala, 8 jarduerak 3 bloketan banatuta daude. A blokean norbere burua ezagutzeko jarduera batzuk proposatzen dira. Bigarren blokean STEM mundua eta STEM arlo desberdinak ezagutzeko proposamenak eta jarduerak proposatzen dira, eta azkeneko blokean erabakiak edo profesio desberdin horietan ibiltzeko eta deskubritzeko jarduera proposamen bat egiten da. Jarduera guztiak ikasketa eszenatoki, helburu, txantilloiak, aurkezpenak eta ebaluaziorako rubrikak eskaintzen dituzte. Baliabide oso
sendoak eta osoak landu ditugu kasu bakoitzan. Eta 8 jarduera hauek bai orientatzailearentzat eta bai ikaslearentzat baliabideak eskaintzen ditu. Zeintzuk izan daitezke galaxian parte hartzeko arrazoi nagusiak? Alde batetik, STEM arloetan orientazioa erraztu eta hobetu nahi dugu. Esan bezala, profesio ezezagunak dira, oso azkar aldatzen direnak, orduan, hoien bai orientatzaileentzat eta bai ikasleentzat mundu hori zabaldu eta hobeto ezagutzea nahi dugu. Bestaldetik, ditugun baliabide guztiak prest daude gelan erabili ahal izateko lehenengo momentutik, eta bestaldetik baita ere eskaintzen dugu eta nahi duguna da proiektuan parte hartzen duzuen ikastetxeek sarean lan egin ahal izatea, topaketa desberdinen bitartez eta mekanismo desberdinen bitartez zuen esperientzia elkartrukatzeko. Dagoeneko ikasturte honetan 18 ikastetxek parte hartzen ari dira. Hemen daukago Usue orientatzailearen, Artaben orientatzailea den testigantza, eta beraien esperientzia aurten oso positiboa izan da, berak etortzen duen bezala ikasleek profesio gehiago ezagutzen dituzte, eta oso urruti ikusten zituzten profesio horrek, beraientzat aukera posible bat bezala ulertzen dute dagoeneko. Eta bestaldetik, orientatzaileentzat, badirudi lana errestu diegula, eta prestatutako baliabideak edo eskainitako baliabideak onuragarriak izan direla beraien lanerako. Gure helburua ez da hau ekstra bat izatea zuentzat, baizik eta zuen eguneroko lanean eta STEM arloetaz orientatu behar duzuenean balio erantzia eta oso baliagarriak eta praktikoak izan ahal izatea. Eta gero, nola hartu parte programan, oso errez. Lehen da bizi gurekin jarri harremanetan programaren emailaren bitartez, edo galdetegi bat daukagu baita ere webgunean, eta horren bitartez zuen interesa erakutsi. Maiatzaren 12, 21 eta 25 honela antzeko saio informatiko egingo ditugu online programa azaltzeko eta zalantza guztiak argitzeko. Ondoren, urrian gutxi gora bera, 4 orduko trebakuntza saio bat egongo da proiektuaren helburuak, nondik norakoak, materialak eta jarduerak azaltzeko. Barkatu, lehen esan dut izena ematea e-mailaren bitartez, baina ez, oraingoz, STEM sare katalogoaren bitartez itziarreka azaldu duen bezala, bale? Hau da, izango ditzateke aurrerago. Formakuntza hori egin ondoren, baliabideen kit osoa jasoko zenukete, bai autodiagnostiako tresnak, bai jarduerak eta bai plataformaren sarrera, eta gero baita ere ikasturtean zehar feedbacka edo zuen iritzia edo zuen valorazioa nahi dugu, bai zuena eta bai ikasleena, eta eskertzen dizuegu galdeketegi edo inkesta edo elkarrizketa horietan partu ahal izatea, eta gero itxera jardunaldi bat egingo genuke ikasturte bukaera. Hor daukazu gunea eta edozein zalantzarako e-maila baita ere. Eta hau da programaren aurkezpena, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Mariluz. Ze garrantzitsua den, pentsatzen ari nintzen, ezta? STEMen unibertso eskaintza era fidagarri eta kontrastatu batean baita eskuragarri izatea. Galaxia ekimenak azkenean hori du ardatz. Galdera bat botako dizut, besteak gureganatu baino lehenago. Zer behar edo zalantza antzematen dituzue ikasleen artean etorkizuneko erabakiak hartzerako momentuan? Eta nola erantzuten dio zuen proposamenak behar hoiei? Esan dako, ez jakintasun handia dago, ez da? Profesio teknologiko bat, ingenieritza bat, fisika, matematika, profesio horiek edo oso ikuspegi mugatua daukagu zer lanbide mota egin ditzakegun, eta askotan errealitatetik urrun daudenak. Informatika, ni informatikan eman dut klasea urte askotan, eta ematen dut oraindik, eta askotan etortzen ziren bideo jokoak programatzera. Eta informatikaren esparrua da mundu guztia. Orduan oso esparru mugatu eta batzutan errealitatetik urrun, eta gero aurre iritziak. Zailtasuna da muga oso handi bat, ikasleentzat ikasketa hauek oso zailak dira, baina ezagutu gabe, orduan oso pertsonak gitzirendako dira, oso azkarrak diren hoientzat,
Eta hori, gero profesionalen inguruan baita ere estereotipo asko daude, eta aurreiritzi faltsu asko daude, ez? Bakartiak garela, ez dugula lana baino besterik egiten, orduan, horregatik profesionalak gelara eramatea ere garrantzitsua da, bai? Ikusteko gertutik pertsona normalak direla garela. Bai? Hori da, bai horixe. Tira, gurekin geratu, oraintxe, Mariluz, ze bai Baikeko Jon Prietori eta Kaixo Munduako Oier Albizuriri ongi etorria emango diegulako. Kaixo Berriro ere, Jon eta Oier. Eso. Tira, hasi gaitezke, zenbait galdera baditugu hemen zuentzako. Jon, zurekin hasiko naiz. Bai, ados. Oso, ondo. Batetik planteatzen duzuen jarduerak adimen artifizialaren dimentsio etikoa jartzen du erdigunean, behin eta berriz esan duzu, ezta? Zuentzako zuen pilotzean dagoela esan genezake. Zergatik da garrantzitsua gaur egun ikasleek adimen artifizialaren inguruan begirada kritikoa garatzea, eta zer ekarpen egiten duzu zentzu horretan? Bai, eskerrik asko galderagatik maitena, justu zentroan jartzen dugu jarduera honetan, hori, dimentsio etiko hau. Ez bakarrik jarduera honetan, baik egiten dugun jarduera guztietan. Eta kasu honetan, behar bada titularra da adimen artifiziala ez da neutrala. Hainbat izuri ditu, batzuetan erantzunak ez dira gomendazioak, erabakiak baino. Hau da, pentsatu aldugu adimen artifiziala erabakiak hartzen dituela, edota horrela pentsatzen du gazteongan ia guztiok. Eta azken final, informazio desberdina erabiltzen du bere prozesuan, eta askotan informazio hau ez da egokiena. Eta erabaki edo gomendazio hauek pertsonengan eragin handia dute. Orduan, horregaitik ezinbestekoa da gaztetatik begirada kritikoa lantzea arlo honetan. Eta orduan, honekin lotuta gure helburua ez da soilik lehen esan dudan bezala teknologia saltzea galderak sortza baino. Nork sortu du sistema hau, zein datutan onarritzen da, justu alda, edota zein ondorio ditu, zer eraginak ditu pertsonengan sistema honek, nora doaz bideratuta erabiltzen edo sartzen ari ditudan datuak, dokumentuak. Eta orduan, ekimen honekin ikasleak protagonista bihurtzen ditugu, ez dira entzule pasiboak esan aldugu, baizik eta hausnarketa egiten duten pertsonak zentroan jartzen ditugulako. Horrek ahalbidetzen du teknologia ulertzeaz gain arduraz erabiltzeko gaitasuna garratzea. Enfoke etiko hau, pertsonengan enfoke hau beti zentroan jartzea. Ekimen hau eta baiken egiten dugun guztia, dimentsio etiko hau jartzen dugu erdigunean bai. Beharrezkoa, erabat gainera. Oier, zuek ere etikotasuna aipatzen duzu, ez? Leno zerbait ere esan duzu horren inguruan, eta Kaixo Mundua ekimenaren bidez ere ikasleak kontsumitzaile izatetik sortzaile izatera pasatzen direla esan duzu. Zer eraldaketa ikusten duzue haiengan prozesu guzti horretan? Hori da pixka bat hemen premisa, ez? Azkenian, lehen esan duten bezala gu oso ohituta gauz teknologia kontsumitzera, eguneko, ez dakit, 24 orduetan gabiz teknologiakin, lanian, klasian, esialdian. Orduan, Kaixo Mundua jartzen dago arreta, teknologia hori kontsumitziaz gain sortzera webguneekin, kasu horretan, eta bai lortzen dena da, ulertzia teknologia ez dela berez sortzen da gauza bat, horratzian lana dauela, lan hori isabeti egoten dela zentratuta erronke bati erantzutia, azkenean teknologiak hori daka bere baitan, ez? Edoze teknologia motak behar bati erantzuten dio. Eta kasu honetan webguneak bebai sortzen dira behar bati erantzuteko, izan behar administratibo bat, behar pertsonal bat, publizitario bat, dana dalakoa. Orduan, hori dela pixkatamen gakoa,
txumitze horretatik bakarrik pasatzia be bai teknologia sortzera modu simple baten, bai. Beharrezkoa baita. Mariluz, helburuetako bat lehenago aipatu duzu, ez? Steam bokazioak sustatzea da, baina bereziki nesken eta emakumeen artean. Zegako lantzen dituzue hori lortzeko? Bai, bueno, alde batetik, esan bezala fokoa dago profesioetan. Eta profesioetaz hitz egiten dugunean, erakusten dugu zein anitzak diren, zein sektore eta arlo desberdinetan lan egin dezakezu zientzia edo teknologian bitartez, orduan, aniztasun hori erakustean, perfil anitzak ere erakartzen ditugu, hau da, neska batek nahi badau lan egin pertsona nagusiekin, animaliekin edo literatura gustatzen bazaio, erakusten dugu nola arlo horietan lan egin dezakezu teknologia edo ingenieritza, matematika edo zientziaren bitartez. Orduan, lotura horiek egiten ditugu erakusteko zelan gazteek eta neskek askotan kontuan hartzen ez diren interesak edo gustuak badaudela nolabait lotuta teknologia eta STEM arloekin. Orduan, hori da gako bat. Profesioen aniztasuna erakutsita, agian, hori, neskek berein konexioa hobeto egiten dute arlo hauekin, normalean arrotzagoak izaten direnak. Bestaldetik, landu dugu eta zaindu dugu genero ikuspegia noski programa eta baliabide guztietan, eta gero baita ere erreferenteak erakusterako orduan edo gelaratzerako orduan, hori baita ere kontuan hartzen dugun gauza garrantzitsu bada. Hau da, gelara joaterako orduan erreferente femenino hurbilak erakusteko horri garrantzia handia ematen diogu. Bai, hemen askotan esaten dugu, ez da, zeharkakotasun hori, ez, beti egon behar dela presente, etikotasuna dela, aniztasuna dela, azkenean, ez, horrek egiten baikaitu benetan bagarena. Eskerrik asko. Jon, zurekin jarraituko dut. Zuen jardueran, bai aukerak zein arriskuak lantzen dituzue. Eta esperientzia honen ondoren, ikaslek ze ideia nagusi ateratzen dute? Katsu bakoitzean, ideiak ezberdinak, malgutasun honekin lotuta, ideia ezberdinak atera dute, baina, bai gustatuko litzaidake ideia batzuk botatzea, lehenik eta bain, adimen artifiziala tresna oso indartsua dela, hau da, honela plasmatu behar dugu, honela hitz egin behar dugu, beldurra ematen du, adimen artifizialari buruz honela hitz egitea, baina horrela hitz egin behar da, adimen artifiziala tresna oso indartsua da, eta ondo erabilita aukera handiak eskatzen dituela, horri alde batetik. Beste alde batetik, tresna horriek arriskuak ere baditula, batez ere modu arduragabean erabiltzen badu edo ulertu gabe erabiltzen baditugu, orduan horretarako adin gazteetan sentsibilizazio honako ekimen hauek egin behar ditugu. Eta, hirugarrenik, beraiek gazteok ez direla erabiltzaile hutsak, esan dezakegu. Hau da, eta gu ez dute esaten, hor airetara bota, etorkizuneko eragileak baizik dira gazte hauek. Guk egunero, ez egunero, baina astero edo hilero ikusten ditugu hainbat gazte bere proiektu pertsonalekin edo eta beste enpresetin, adimen artifizialarekin izugarrizko proiektuak erabilgarri egiten ari dutela. Eta beste ideia bat gustatuko litzaidake botatzea, adimen artifizialean talentu falta ikaragarria dago gaur egun. Orduan, hor oportunitate ikarragarrizkoa daukate. Eta, bukatzeko, lehen aurkezpenean bota dudan hori funtsezko idea, pentsamolde aldaketan handi bat beharrezkoa dela. Gure lana edo gure erantzunak ez dutela gutxiago balio prozesuan adimen artifiziala erabildu dugulako, pentsamendu edo pentsamolde hau aldaketa handi bat beharrezkoa dela. Orduan, 3-4 edo ez dakitzen esan dudan, 3-4-5 ideia nagusi gustatuko litzaiguke
jarduera honetatik eta adimen artifizialekin hemendik pues bueno, hori ideia hauek garatzea. Bai. Azkenean baditugu oraindik isuri asko, ez? Edo estigmatizazio bat badago adimen artifizialaren erabileraren inguruan, eta tira, oraindik, bueno, denok badugula zer ikasia, gazte zein ezain gazte, ezta? Eta teknologia ere bere isuriak ditu. Baita, alaxe da. Gu geuk azkenen diseinatzen baititugu. Alaxe da. Hori da. Oier, zuri botako izu datorrena. Edizio honetan lehen osan dizut, ez? Galdera botako nizula. Proiektu erreal honenari saria sortu duzue. Zergatik eman duzue urrats hori? Zerk bultzatuta edo? Ze behar ikusi duzue hor? Eta nolakoak dira jasotzen dituzuen webgune erreal horiek? Bai, posten naiz egizateko galdera hori itxia. Ze, azkenian, hemen sari hau sortu dugu bi motibo ongaitxik. Bate nagusia zen, aprobetxatzia ikasleek itzen duten lan hori ikasgelan. Azkenian, sortu biharrian webgune bat adibidea jarriko dute, baina nire gustoko animalien inguruan, ondo dauela bebai, ze webgune bat sortzen ikasten dozu, aprobetxatzia lan teknologiko hori eta sortzia webgune bat benetan behar bat dakan zerbaiti erantzuteko. Zer da behar hori? Alda izan edo ari da izaten kasu honetan denda txiki bat, irabazi asmorik gabeko elkarte bat, ikastetxeak berak dakan proiektu bat adibidez baratzea edo Steam arloan sortu daitezken edozein proiektu, izan daiteke musika talde baten webgunea edo proiektu pertsonal baten webgunea, eta erabaki dugu sari hau sortzia pixkat hori sustatzeko, ez? Ze beste aldian, jartzen baldin bagara dendari txiki edo elkarte horren tokian, elkarte horrek ez luke webgune bat sortuko berak bakarrik. Hau da, bere kabuz orain arte ez dauin, eta ontxe bez ez litzateke horretan sartuko. Orduan, ikasle sortutako webgune hori jasoko lukete, eta aurrera begira, gabiz ikusten, badabizela poliki-poliki webgune hori elikatzen. Eta azkeneko kontua dala igual guretzako bai importantiena dala sortzea la sinergiak, ez? Azkenean herriko ikasle bat, azten baldin bada herriko elkarte baten edo herriko dendari txiki baten webgunea sortzen, baliteke aurretikan ezagutzea edo baliteke ezetz. Eta dendariak berdin baliteke lehen ezagutzea ikasle hori edo ez. Eta sortzeia adin ezberdin eta sektore oso ezberdinetan da bilen jendian arteko elkarlanak eta sinergiak. Orduan, pixkat, proiektu errealak sortzen jarraitzeko eta geroz eta gehiago izan daitezen, sortu dugu edizio honetan sari hau, eta egia esan desiente jaso ditugu bai. Danetik, dendak, elkarten webguneak, musika taldienak bai, eta niztasun hori bai interesgarria da. Era bat, ze politia esan duzun hori, ez? Belaunaldien arteko komunikazio eta erlazio, ez? Sustatze hori. Ederra oso bai. Mariluz, zurekin bukatuko dut. Zuen kasuan ere, esango genuke ikuspegi komunitario horrek baduela erabateko garrantzia, ez? Familiak eta kanpoko profesionalak ere inplikatzen dituzuelako. Ze garrantzi du guzti honek, azken finean ikasleen erabakietan? Funtsezkoa dira. Bi ardatz nagusiak gaztei erabakitzeak orduan, edo 3, alde batetik inguruko lagunak, orduan garrantzitsua da ingurukoek lagunek ikustea STEM profesioak danotza direla, eskuragarriak direla, eta hainbat irtenbide eta arlo desberdinetan lan egin dezaketela, baina erabakiaren oso erreferente potenteak dira danontzat eta askotan galdetzen dut profesionalei, ez nori izan zure referentea, eta onerako eta txarrerako dira irakasleak eta familiak. Bai, animatu zaituztelako edo zintuztelako zerbait egiten, zergatik ez duzu kimika deskubritzen, edo zergatik ez dituzu matematikak lantzen, edo inspirazioak beraiek izan dira, edo inguruan daukasun profesional bat gertutik ezagutzen duzunean, profesio hori erakargarriagoa eta normaltzat ematen duzu, orduan eskuragarri ikusten duzu, orduan familien eta irakasleen iritzia edo erreferentea oso garrantzitsua da. Baita ere, denok gogoratzen dugu
oso ona izan zen irakasle bat, adibidez, gogoratzen dut Kouni aspaldi ikasitakoa, eta fizikako irakaslea txunditu egiten ninduen. Eta denok ezagutzen daukagu gogoan irakasle oso onak, edo baita ere, desanimatu gintuzten irakasle batzuk, orduan, irakasleak eta familiak erreferente oso garrantzitsuak dira. Eta bezaldetik profesional hurbilekoak baita ere egiten dutena da, profesio horrek ezaguteraztea alde batetik, nola matematiketan, teknologian, mekanikan, automozioan ikasitako pertsonek zer nolako lanak egiten dituzten, eta gero ikusi pertsona horiek, esan bezala, betikakotzen artean normalak direla. Bizitza bat dutela, lagunekin, familian, aisialdia denbora dutela, afizio desberdinak, interes desberdinak, beraien ibilbidea nolakoa izan da, gora berak eduki dituztela, eta nolakoa den beraien eguneroko bizitza. Nire alaba txikizak adibidez, uste dau, egun osoa ematen dudala ordenagailuaren aurrean. Eta inondik inora bez, baina dituzten imaginario horrek hausteko, errealitatea hurbildu behar zaie. Horregatik, referente hurbilak, familiak eta irakasleak hain garrantzitsuak diren. Bai horixe, zenba gauza aipatu ditugun, ezagutza, ardura eta sorkuntza etikoa, aniztasuna, aukerak, adimen artifizialaren baita talentua behar dugula. Genero perspektiba eta emakume zientzialari erreferenteak ere hor behar ditugula. Pentsamolde aldaketa bat ere egin behar dugula eta errealitateari beti eutxiz, oraintxe esaten zenuena, zer horrek ere, Mariluz, eta beti ikuspegi komunitario batetik. Gauza potoloak dira, Gauza potoloak dira, eta esandakoak dira, eta benetan, motibagarria dela, ikustea horrelako jarduerak, katalogoaren parte zaretela. Beraz, eskerrak besterik ematea etzaigu geratzen, Oier, Mariluz, zorionak eta eskerrik asko zuen taldeei, ze bakarrik ez zaudete, ezta? Gehiago zarete. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Eta zuen zare guztiari. Laster arte. Tira badugu beste galdera bat, Itziarrentzako, leheno esan dut. Itziar, behar zaitugu. Zuretzako bat, hemen zaude, zoragarri. Zuzenean zuretzako bat iritsi baitaigu. Hauxe dio, zer suposatzen dio ikastetxeari STEAM sarean sartzeak? Zeintzuk dira hartu beharreko konpromisoak? Eta jarraitzen du. Ezinbestekoa zaigu informazio hori jasotzen sarean sartzeko erabakia hartu dezagun. Loreari asko eskertzen dio galdera hau bota izana, ze garrantzitsua da puntu hau argitzea. Ikastetxeek ez duzu ezer sinatu behar. Behin jardunaldi batean parte hartzen duzuenean, STEAM sareko kide bazarete eta ekimena, jakin dezazuen ere, ekimenak eskaintzen dituzten erakundei bai eskatzen diegula atxikimendu bat, eta baita daukate jokabide kode bat, lan egiten dutelako edo 18 urte baino gutxiago daukaten ikasleekin elkarlanean egoten direla. Horrek ez du esan nahi, ikastetxeei ez dizugula ezer eskatzen, konpromesua eskatzen dizuegu. Nola konpromesu hori behin baieztatuta ekimen edo jarduera batean parte hartu dezaketela, parte hartzen. Badakigu irakasleen artean eta gainera ikasturte batetik bestera aldaketa asko egoten direla. Baina horregaitik hasieran esan dugu ikastetxeak planifikazio bat egin behar duela ikastetxe bezala horrelako gauzak ez gertatzeko. Beraz, zuen aldetik konpromisua eskatzen dugu eta ez baldin baduzue edo aukerarik ez baduzu edo gauza asko aldatu baldin badira eta ezin duzue jardueran parte hartu, abisatzea eta hori da eskatuko dizueguna. Lan asko dagoelako atzetik, 73 jarduerak eskaintzeko ikastetxe guztiei. Jakina. Eskerrik asko, Itziar, eta zuk esan bezala konpromezu horiek epe luzerako izan daitezela. Derono, hobe beharrez. Eskerrik asko. Esker Maitena. Eta ikusten duzue, maldeko apostua irmoa dela. Horregatik orain, Amaia Eskizabel, Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Saileko Zientzia Politikarako zuzendaria entzungo dugu. Amaia, nahi duzunean? Eskerrik asko, Maitena, arratsalde on guztioi eta eskerrik asko webinar honetan parte hartzeagatik. Hezkuntza oro har eta bereziki STEAM hezkuntza elkarlaneko lana da.
Eta nik esango nuke gaur ikusi dugun gauzarik inportatenetarikoa da elkarlan potente bat egin ondoren zetekin atera dezakegun. Elkarlana agente guztien partetik, unibertsitateak, ikerketa zentroak, ikastetxeak, hezkuntza sisteman zaudeten guztiak eta STEM profesional daukaten eragile asko ere bai. Eusko Jaurlaritzaren helburua STEM hezkuntza estrategia abian jarri zenetik gure ikasleen zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikako hezkuntza hobetzea da. STEM lanbidetara ikuspuntu praktiko eta are ludiko batetik hurbil daitezen lortzeko. Horrela, ezarri genituen helburuen artean hauexek, ikaslei prestakuntza eta lanbide aukeraketaren laguntzea, STEM lanbideen aniztasuna erakutsiz, STEM profesionalekin harreman zuzena izanez. Eta STEM eremuetan bokazio eta asmo profesionalak inspiratzea, bereziki neskeengan. Eta helburu zehatz hori erantzuteko STEM sare programa abiarazi genuen duela 5 urte lehen esan dugun bezala. Bigarren hezkuntzako ikastetxeen eta eragile sozioekonomikoen lehen aipatu dituenak sare bat ezartzeko. Eragile guzti hauek elkarrekin lan egiten dugu gazteei STEM ikasgaien eta lanbideen irudiri errealista, positiboa eta askotarikoa eskaintzeko. Gaur Innobasquek proiektua koordinatzen duen erakundeen aldetik hainbat ekintza aurkeztu dizkizuete. Ekintza horiek STEM sarearen katalogoan jasota daude eta hainbat jarduera, STEM hezkuntza programa eta jardunbide egokiak trukatzeko tailerrak biltzen ditu. Gainera, katalogoak biltzen dituen tipologien barruan beste jarduera batzuk zuzenean ezagutzeko aukera izan dugu. Eta eskertu nahi nioke Oier, Punto Eusetik, Bike Centeretik eta Deustu Unibertsitatetik aurkeztutako pertsonak egon direnak. Azken batean, proiektu honen funtsa transmititu izana espero dugu. Eusko Jaurlaritza buru duen hainbat eragileen lankidetzan oinarritzen den proiektua. Zientzia, unibertsitate eta berrikuntza sailaren eta hezkuntza sailaren inplikazioarekin eta lidergoarekin, Innobasquerekin eta eragile sare oso batekin, zientzietako eta matematikako eta ingenieritza eta ikaskuntza errezagoa izan dadin eta eragin handiago izan dezan tresnak eskaintzeko elkarlanean aritzen dena. Esan bezala, 60 jarduera baino gehiago dauzkagu katalogoan eta eragile guztien inplikazioa benetan eskertzekoa da. Eta azkenik amaitzeko eskerrak emain nahi dizkiet ere irakaslei, ikastetxeei, zuei prest gaude, zuei laguntzeko eta zor dakizkizuen edozein zalantza argitzeko. Zuen eguneroko lanarekin ikasleak irakasten eta mobilizatzen ari zarete STEM disiplinak hobeto ezagutzeko. Mila esker benetan. Eskerrik asko zuri, Amaia. STEMa bultzatzeagatik eta elkarlana gainera erdigunean jartzeagatik. Bai horixe. Hori da importantena, bai. Bai horixe. Eskerrik asko eta laster arte. Tira, eta orain bukatzeko Aitor Uriondo Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko ikaskuntza eta berrikuntza zuzendariari emango diogu hitza. Aitor, nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko Maitena eta arratsaldeon konektatu zeaten denoi. Eta eskerrik asko bertaratzeagatik eta, Amaiak oso ondo kokatu du modun, nolabait marko orokor hori, STEM estrategiaren aterkipean ukiditzazkegun erronka, mugarri, eta proposamen guztietatik, azken finean, hezkuntza sailetik katalogo honen zabalkunde, eraikuntza eta saretze lan hortan bertan parte hartzen dezuten eta parte hartzen duten bai erakunde, ikaskuntza eragile ezberdinen ekarpen hori urtauetan, azken finean ekosistema baliotsu eta esanguratsu bat eraikitzeko aukera eman digu. Eta nolabait, hau dana, nola aterrizatu, nola jetxi, eguneroko gelan degun lan hortara. Urta badira, STEM kompetentzi guzti hauen ingurun, bai zuzengi eta bai zeharkako proiektu ezberdinetan, azken finean, gure ikasleengan eragin egin nahi hortan, beraien ibilbide garapen kompetentzial hortan, eragina eta inpaktua lortzeko helburuakin aurkeztu eta partekatzen ditugun jarduerak ere badirela. Eta azken finean, katalogo honek
jarraitzen duen edo lortu nahi duen helburu horietako bat ere saretze lan hortan gure arteko praktika on guzti horiek ere partekatu eta gelatik gelara eramateko helburuare badegula, ezta? Azken finean, gela ondoko geletan, ondoko ikastetxetan aurrera ematen dien prozesu, proiektu eta ekarpen guzti horiek gure artean elkarbanatze horrek azken finean gure STEM ekosistema hori elikatu egiten du eta inguruan eduki ditzazkegun esan da bezala bai enpresa, eragile, erakunde guzti hauen eskutik ere, azken finean ikasten jarraitzen dugu eta ikasten jarraitzeko helburua ere badegu hezkuntza sailetik bultzatutako eta laguntza ematen dugun bai katalogo eta bai sare honetan aurrera ematen ditugun proposamen guzti hauetan. Beraz, aprobetxa dezagun egoera, aprobetxa dezagun ekimena, azken finean urtetik urtera esan da bezala STEM konpetentzi guzti hauek modu zeharkako moduan, bai eremuka lanean, bai proiektuka egiten dugun lan guzti horietan, erainkorrak eta erabilgarriak ere baditugulako eta esan da bezala. Aprobetxa dezagun eta batez ere elikatzen jarrai dezagun denontzat onuragarria ona eta erainkorra izan behar dugun bideo. Beraz, eskerrik asko, hurbildu zareten guztioi, eskerrik asko batez ere parte hartzen dezuten katalogo hau sortzen eta katalogo hau urtetik urtera aurrera eramaten laguntzen dezuten pertsona eta erakunde guztiei, beraz, eskerrik asko, jarri dezagun aurrera bide hontan, zientzia, teknologia, matematika, ingenieritza, azken finean gure ikasleentzat inspiratzaileak izan daitezkeen proposamen guzti horietan, beraz, esan da bezala, aprobetxa dezagun eta eskerrik asko denoi. Eskerrik asko zure hitzengatik, Aitor, mila esker. Tira STEM sale katalogoari buruzko saio honen amaierara iritsi gara. Espero dugu zuen interesa piztu izana, jakina eta irakasleei STEM disiplineko interesa eta bokazioa erakartzen lagundu izana ere. Gonbidatuta zaudete, 26-27 edizioan parte hartzera, betiko lez, eta gogoratu dagoeneko 2026-2027 katalogoko STEM jardueren eskaera ere egin dezakezuela. Besterik gabe, mila esker zuen atentzioarengatik eta segi zorrotz. Laster arte.